Eguerdian, Joseba. Ni Nekane Olaizola naiz, Azkoitilen gaude, eta hau da gure jatetxie, Joseba jatetxea. Nabazute, erakutsiko izutet, ze ite den bertan. Gure jatetxi dako gaute Florea Jauregilen, 16. mendekue. Don Pedro de Zuazolak eraiki zuen, Carlos Bosgarren enperadorearen tesorerue alia zan izitea. Guk hartu gendu nien zaola ruinatan. Eta proiektu handi baten sartu ginen. Atia ikusten zuten bezala, ate solar, da, eta originala da. Eta bezeruek batzuten, naiz de timbri euki hor, aldabie, jotze be. Eta venga, barrure. Gaude, garai hartan izango zana familien bizilekua. Familia asko bizi zintzin hemen Azkoitiarrak. 10, 12 familio, bai. Eta familia jetadako batetik gertzen zuen oso pertsonai importantie. Dana, Atano 3. Pelotaian bile, hemen jaiotan. Gaur ingoitugu hemen bakailao kokotxak Amerikar eraraz. Eta hortako osagaia dauzkagu hemen tipula, azena joa, porroa, tomatea, patxar pixket, gatza, arraizalda, langostino pixketek, ogi xigortu pixket, irina eta arrautza ibiliko ditugu, hau pixkerra gozatzeko. Lehen Amerikar saltzak inatzeko geha, eta ingo ditugu txikitu tipula azena jo eta porrua, eta olioakin ipiniko ditugu regitzen. Sukalde batien lan nien, ja kontu galdu ditut, baina 40 urtea jongo. Gazte hazi ginen, eskola kozina garai hartan urtia izintzan probakue. Gura ondoren azizinak izintzin primera promozion. Bueno, ja berdura bere kolore etxua hartu du. Botako izko ja langostina osala hauek. Eta patxarra botako du. Bere hartu duzua. Tomate saltza botako diogu. Ligatzeko ogi xigortu pixket. Irin pixkete botaleike bestela hauen partez. Arraizalda hartuko dugu. Gatz pixke botako jo. Baina ordu erdi bet, irakiten utziko. Ondoren emago jo, turmiza. Turmiza, txinoti pasako, geldiko zako, horra azalduko gana, Amerikana. Baina atziko geha, bakailauen kokotxak, rebosatzen. Gatza desente berriz dugu, hauek tonto xamarrak izitegi bestela, irinetan pasau, eta errotzeta. Eta oliotan, pixke prejiko ditugu. Amerikana saltza ja tritura dute txinoti pasatuta, hau ja berotzen jarriko dugu. Ja kokotxak botako izko gainea. Parera minitu duki hemen. Irakiten, da listo. Bueno, Joseba, tokaio. Hemen kokotxa bakailauenak, Amerikar eraraz, nahi zutenin hemen prau, hemen izango gaitu zute Joseba jatetxean. Agur? No, jo...